zemoz? Ondo, hementxe, oentxe kafia berotuta, bero-berua dago. Armuzu gertatu dugu, jantzi euskaleko ropak, dutxotxo bat hartuta gero, eta hemen, konpaini jaunien. Ana prest, gorko lanagaz azteko. Gure pasta zaintzera etorri naiz. Hamengaz, lehartik herri. Babes maskarak preparaten. Zaintzaileak zaindu, oazen ekipo. Alabari gelak endu diot, eta amen. Ni ere kuartotikan lanian, ordenagailua hor dakat, eta ezin dana faltau, kafia. Etxetik lanian bada ere, helburuak lortuko ditugu. Apa lehartik ertaldia. Familizataz ere, asko gozatzen. Masterchef maili behigon dugu apur bat, eta bueno. CFMA lehartikaren deitzen nabil. Egoera olako da, eta danok batera aurrera hitzi besterik esiako geratzen. Gaina ekipo, laster gaude. Espero dut laster elkarrekin ikusiko garela. Eskatzin lanin baine, Lehartiker martxan. Lortuko dugu. Animo! Bulego itinerante honetatik animo asko bialtzen dizkizue. Animo dan hori. Animo eta zaindu. Animo daneri txapeldun batzu garala eta patxo handi bat. Elkarlanien danon artien lortuko dugu. Eskerrik asko ekipo, lehartiker martxan. Bihar behatzitorritan berriz kafia hartzeko. Bale. Animo! Goizean goizazten gara, lehartik erren lanean, 3D imprimagailuak jarri aziztu bizian.